Zerainen gaude, espedizioa egiten hasi zenetik 2018tik izan da, bueno, beti bizitatu dugun herrietako bat, eta bai bilbidetik kanpo utzi ezin duguna, ez? Nahi ez duguna eta ezin duguna. Nik uste dut, lehenengo urten eskaini izanen, gutzako ja ohitura bat bezala bihurtu da, ez? Orduan egiten dugu, eta azkenen, gu alde eguna behintzat elkartzen gea, eta azkenen egun osoa pasatzen dugu hemen, baina gure arten par batzuk eta kontutxo batzuk esateko ere balio dio. Goizen juten gea aterpetxea, eta bertan jartzetxeu egosten txorixoketa. Eta gero atxaldea gehatzen geha eta prestatzik egin txaladak eta gero parrillako zitzaitue hoi askok eta. Eta uste dut hori ikustea ere oso polita dela, ez? Zelan herri txiki baten gato 160 pertsona eta zelako harrera egiten diguten, hori nik uste ikustea eta bizitzea potentea dela. Bai, eta musutruk egiten dutela, ezer bueltan jasotzeko asmorik gabe. Lana da, dirua baita ere, baina guretzako misio eta transmisio hori askoz garrantzitsua da. Bai, politia iruditzen zait, da herrikoia bezala, baina gero baita jende berri ezagutzea eta politia izatea. Nik uste gustora juten diala, eta ikusita behaiek gaztetxoiek ze gustora juten dian, gutzako ere politia da baita. Guretzako badatzute bat, eta uste dute eurentzako ere badela, ez? Eta horretaz aparte, auzolana hitza bera ikusteak nik uste kriston garrantzia daukala, ez? Eta hori ere eurek ikusten dutela hor momentuan, ez? Eta nik uste dut urte hauetan ikusi duguna da zuen gazteok oso pozik ikusten duten eta ikusten duten baita ere herri txikitan egiten direla gauzak auzolanen eta hola, eta balore horiek azkenean nik uste dut zirimiri bezala sartzen da bakoitzean, ez? Orduan hori guretzako oso importantea da baita ere. Gure aldetik Zeraineko herritarrei eskerrak eman nahi dizkizuegu, urtero antolatzen duzuen honegatik eta egiten diguzuen harrera berezi honengatik. Urtero ateak zabaltzen dizkiguzuelako, kriston montajea eta herri guztia mugiarazten, eta guretzako oso momentu berezia da eta zuek egiten duzue berez.